Eta honek badu beste ikuspegi emozional bat, bertan lagunekin bizi duan guztiagatik. Ba, imaginatu dezakezu, lagun batek terraza bat du, bere eraikinaren goian. Piztinarekin. Piztinarekin, orduan imaginatu zer egin daiteken, bertan. Eta lehioan, gainera taldearen zako oso berezia den udalerri batean. Ni lehioan terraza handia izan nuen unibertsitate garaian, eta lehioako terrazak ematen du jo laserako. Haupa lehioa. Ni unibertsitateko bideak gogoan izango dute, bat baino gehiago. Etzen bistarik politenarekin, baina bai behintzat erraza galanta. Esangabekoak EPA aterazen dutenetik bi urte pasadira. Zer nolako urteak izan dira taldearentzat tarte honetan? Ba, esangabekoak diska, bueno, bere garaian egon nintzen zurekin hitz egiten iker, asko kostatu zitzaigun diska hori egitea. Eska egitetik gentozen eta zerbait desberdin egin nahi genuen eta jauzi hori emateak ba, buru hauste asko suposatu zizkigun. Baina bertatik aurrera argi izan dugu zein den gure bidea. Orduan, ba bueno, nik uste dut esangabekoak dela taldearen etapa berri honen statement moduko bat. Eta orain badakigu ze estetika landu nahi dugun soinu aurren aldetik. Eta, ba bueno, erra sortu dira kantu hauek. Aldaketa asko egon dira Ikerrek esan duen moduan. Lehen letra erabat desberdina zen kantu hauetan. Kantu honetan, porque orain bakarrik aurkeztuko dugu bat. Bai, hori da. Baina beste bat badugu baita. Aldaketa asko egon dira hilabetetan zehar kantu hauen inguruan, baina argi genuen ze musika mota egin nahi genuen, ze estetika landu nahi genituen soinu aldetik, así que erraz. Ba, ez esango dugu funkira, bueno, lo aitere funkiago edo dantzagarriago, bai. Beltzago. Egin duzuela. Ba, guk, a ber, debate interno hori badukagu, egunero gure taldean. Eta heldu gara da puntu batera, non kantua konposatzerako orduan esaten dugun. Maxima bakarra da, dantzagarria da. Osa, hori da, egiten diogun galdera gure buruari. Kantu hau, ideia hau, norbait ekartzen du lokalera, eta, bale, kantua dantzagarria da, bai, ba, orduan aurrera. Orduan, ez dugu definitzen ez da funk, ez da, a ber, nesatu dugu popa dela, baina popa zer da, popa dana da, ez hori da, como kajon desastre bat. Orduan, bai, popa da, pues komertziala da, entzungarria da, melodikoa da, baina gehien bat, gure maxima da, dantzagarria izatea, eta kontzertutan, imaginatzen bauzu zure burua, entzule batek, lehenengo aldiz kontzertu batean, mugitzen egotea. Begira, Sara, ideiak apuntatzen ari zarela dirudi. Bai, dantzagarriaren agustatu zait, ezakit, zue, baina zuei gustatu zaizuelako dantzazaleak zaretelako, edo... Bai, nik adibidez... Hori bilatzen duzuen zuen musika, baina ezakit kanpoan ere bilatzen duzuen. Bai, beitu ni, dantzari oso txarra naiz, baina asko gozatzen dut dantzatzeaz, hortaz dantzari ona naiz. Bai. Teknikoki, desastre bat, baina... Niri pertsona gustatzen dezkit, eh? Bai, ba, ni banaiz pertsona hori. Bai. Nik ez dut... Ez dute zer ondo egiten, dantzatzen dudanean, baina benetan sentitzen dut, así que ondo egiten dut. Hori da balio duena. Eta bai, nik uste dut ere gertatu izan zaiguna da, esangabekoak diska sortuko nuela pandemia garaian. Claro. Eta hor bat zeuden kantu batzu... Ez genuen itzori atera nahi, baina beti elkeres da. Bai, bueno, basan dugu ya pandemia, barkatu. Ezin dugu txune hori alde batean utzi. Eta bueno, bertan zeuden kantu batzu kontemplatiboagoak ziren. Orduan gu, zuzenean gara a fuegote. Zuzenean goaz, biotera. Unka mejor ditzo. Eta askotan sentitzen genuen kantu kontemplatibo horietan ez ginen aurkitzen, zuzenekotan. Ados. Orduan, gure zuzenekoak bizitzeko modua da askoz intentsuagoa eta energiaz gainezkagoaz. Beraz, behar dugu baita ere zuzenekotan, ba, ez dakit. Energia hori mantenduko duen kantuak, izatea sostengu bezala, eta gero hortik arago pues, kantuak lusatu, momentu instrumentalak sortu, jendea dantzatzeko. Baina, nik uste gure proiektuaren hildo nagusia dela, dantzarako proiektua dela, orduan guda ez, baina dantza... Eta galdetzen diogu gure buruari, ez da inbeste, hau dantzagarria da, edo ez da dantzagarria. Nik uste dela, hau zuzenan defendatu dezakegu, bai, hori da. Inposatua dela iritu gabe. Ez da izan behar ordu terdi bateko zuzeneko bat, dantzatzeko denbora guztian izer ditan, ez, osea, egon behar dira momentu, bueno, baina hori, dantzagarriak izan daitezkeen balada batzuk, ez? Horrelako bueno, momentuak. Atzatik entzuten ari garen Hiroshima ere ez da izan ditzeko berez, gehiago da rollito. Gozatzeko. Eta nik uste dut, zenbat aldatu den denaren bide horretatik datorrela. Bai. Ez, unkigarri izate horrek ere dantzatzeko modu ere aldatzen duela. Ez bai. Niri bentzat, ez dut berdin dantzatzen ez nuski. Estilua, edo estilua. Rolloa sortzen den vibraren arabera, ez? Bueno, kantu horretan ez, zenbat aldatu den den, adiozu, nostalgiatik bizi duzuen momentu zehatz bat da, edo adinaren, zera, kantoren hasieratik esatu zuen, gaita marrak, edo adinaren krisialdi moduko bat.
Bueno, azkenean taldekide guztiok partekatzen dugun zerbait da, ba, momentu vital berdinean gaudela, naiz eta ez izan generazio berdin-berdinekoak, baina oso antzekoak gara, ez? Eta arduan bizi izan ditugun evoluzio guztiak talde bezala, azkenean hasi ginenean 16 urte genituen eta bizi izan dugun evoluzio vital hori taldeak ere bizi izan du. Eta bueno, kantuan ba azaltzen dugu, ez? Nola ez bakarrik profesionalki, ba masterrak, zebat, lana, gurasoak, etxetik joatea, baina baita ere 20 Messenger zumbidoak, o sea, en agenuen de hecho sartu kantuan bertan zumbidoren bat, da como kantu nostalgiko bat, baina benetan ba faltan botatzen dugulako gure garai onak, baina o sea, valoratzen orain daukaguna, baina begiratzen atzera eta esaten como oso oso polita izan da bizi izan duguna orain arte. Bueno, 20 aipatu duzu zumbidoak, Sara, zuk hori ez dakizu akaso ez da zer den. Bai, bueno, zumbidoa ez, baina 20 da. Ez dakizu zer den. Messenger aroaren ostekoa delako. Ez, Messenger aroko ana ez, bai. Ez Facebookena, Ez, Messenger, Messenger, baina ez dut sekula izan. Ah, hori esan barra. Ez, baina bizi bai, lagunek bazuten. Bai? Bai, nintzen bueno, arti beltzan oski. Ez daki gentzat da, soinu batzuk bidaltzen zeniona zure kontaktu bati, kasu egiteko zuri. Osa, idazten zenion, ez izun erantzuten, eta duan bidaltzen zenion, eta berari pantaiak biberatzen zion, soinu bat entzuten zen. Nostalgiaz gogoratzen dugu, baina oso agresiboa da. Bai, eskerrak gaur egun ez dela existitzen. Eta gogoratzen baldin baduzen gainera, bazo den olako gehigarri batzuk, multizumido, hau da. Bai. Gehiago bidaltzen zuena, eta naiz eta zu isilduta eduki saltatzen ziona. Wow. Bixan agresiz. Hau da, bai. Esan duzuna, imaginatzen duzu WhatsAppek jarriko balu hori? Ez, mesedez. A ber, esan behar da ere, Messengerra bakarrik ordenagailuan erabiltzen genuela. Orduan, etxean ez bazen duen, pues ez zenuen jasotzen, behintzat. Nik lehen da bizuko smartphonean manuan. Bai, Bai. Messengerra. All right. Eta etxuan zumbidu horiko nartzen. Obeto. Erabaki hon hartu zuten hor. Bai. Eta 20 ezagutu duzu? 20, bainoski, baina nik ere ez dut izan. Bueno, ni naiz izan ez nahiko ezakit. Bainoski adinaren oso mugan harrapatu zintuen zu. 20 bestela oso txiki, sartu zinen. Hauek ero oso gazte sartu ziren 20-ra. Zenbat urterekin ez dakit? 12 urte izango nituen ordua? Ez, 12 ez. Gutxiago. 9. Gutxiago. 10. Guk 13 urekin edo, eta de hecho, atzo dugun ginen izketan, nola kontzertuak 20 iragartzen genituen. Pentsa guk igotzen genuen kontzertuaren, bai, eventua sortu, argazki bat igo, etiketatzekin gera, eti bezala. eta, klaro, etxera altzen zinenean gauen, begiratzen zenuen ia, komentariotan, nor jartzen zuen, ba, nik ezin dut, baina, oza zen, benetan, momentu bat bizitzeko, eta ez da orain bezala, ez Instagramen jartzen duzu, eta ez dakizu zenbat jende agertuko den. Osa, lehen, sare sozialak ziren... Benetakoak. Ba, esango dugu baita ere, eragina ere bazelako smartphonek erabili ordez, erabiltzen genuen ordenagailu horren egoten ginen, eta Messengeren ginen demorantu entin ginen, interakzioan bizi ginen, MySpace ere erabiltzen zen, ordua, zuek akaso... Bai. Erabili talde moduan ez, baina kontsumitzaile moduan. Talde moduan akaso ez zineten iritsiko erabiltzen, ez? Baina kontua genu ukan, igual, baina ez genuen erabili. Nik uste dut ez dugula izan inoiz MySpaceik ez. Bankamp ziur bai. Begiratuko dugu, gero, igual. Begiratuko dugu. Bueno, Tom zuen laguna izango zen denona bezala, MySpaceekoa. MySpaceen zegoen, zen sare sozial bat eta beti lagun bat bazenuen, behintzat. Bai. Tom sortzailea. Tom sortzailea. Lehen abiziko kontaktua zurea zen, hi, I'm Tom. Nik pentsatzen nuen, zinuela, ari zinuela bulegoko Tomez. Benetako Tom bat. Bueno, horrek, seguru MySpace izan zuela. Zior, bai, adinez ere, bai, eta 20 ere zior, bai, dena dela, zuek, esan duzio horretarako ere biltzen zenuela, eta 20-ko edukia deskargatu zenuten? Ez. Ez, eta hori da, orain egin dugun pixkat statement bat, sareetan jarri dugu, sareari gara saiatzen 20-in sartzen argazkiak berreskuratzeko seria da, lehenengo kontzertuetako argazki asko hor daudela, sartuta, eta bueno, ezabatu egin dira. Eta nik uste, jende guztiak, 20 zeukan, jende guztiak uste zuela farol bat zela, ez? 20 esan zuela, ba, desagertuko dira argazki guztiak, deskargatu, garrantzitsua da, inorke zuen egin. Eta orain, nik uste, 20 diren aurrean doan guztia Googleen bilaketarik garrantzitsuena da, como recupero mis fotos de 20, osea... Hala da. Eta ezin da, ezin ez doa, ezabatuta daude. Esan zuen letelako zerbitzarietan toki gehiagi hartzen digu, eta ezabatu egingo dugu guztia. Daena, ja, fotologe gauza bere esan zuen, eta zuen egin. Ezakit, hori ere erabiltzen zenuta fotolog? Ba, bai, nik erabiltzen dut. Nik metroflog. Zun metroflog. Ba, dakizue, deep web, pixka bilatuta agertzen direla gauza horiak. Ah, bai,
Joder, ba, tuentik ere izan alzuen ordip webenen tartetxo bat, eta bintzat argazkiren bat errezkulperatzeko. Ba, behitu, oso pozik nago elkarrizketa honekin, eh? Bai? Bai, kantu honekin lortu dugulako hau da nahi genuena. Bai, nostalgia hori sortu eta ez dakit, hemen gauden... Berrezkulperatzea hori. Bai, gauden laurak, gara generazio ezberdinetakoak, belarnaldi ezberdinetakoak, baina laurok... gara gaude orain nostalgia hori sentitzen. Ni boomerra naiz kasu honetan, baina... Bueno, gu bidean goaz, bidean goaz baita. Baina, aparte katze ditugu elementu asko, bai, eta... Bai, bai, azkenean, bueno, gu izan ginen nola baitere, elduenak kasi-kasi tuentien, pentsa, Facebook sortu zen, eldu sentitzen ginenan. Ja, pixko, gu ez gara tuentiko umeekin. Eta orain zer da Facebook, ez? Osea, eta, orain da... Zenbat aldatu den dena. Ez ez behestorio bat, irutzen zaizu. Isa edo Twitter zaharren kontua da baita ere. Bai? Bai, alo, benda. Bai, ez da. Bai, ez da. Bai, ez da. Kasu hori esaten da. Bai, bueno, baina hori erantzuten da, eta Facebook, bueno, Facebook... Ba, Facebook, bai. Fuera, ez esaten da. Bai, bai, egia da. Nik erabiltzen dut, oraindik Facebooken badagoelako gauza bat, ni naizela oso fana da, herri txikiek dituzten taldeak. No eres de Leioa, sino nik ere badokat hori. Ta hori alterbanatzen dira. Ez baduzu, hau egiten eta orduan hor egunero jatzaituzte argazkia. Ta gustat gustoko ut kostumbrismo hori, ezta? Giltza hauek galdu dira Sakoneta kalean. Mesedez bere jabea kontaktu. Kuriosa da guri pasaden urten Facebooken Facebook erabiltzen erakutsi zigutela unibertsitatean. Erakutsi. Normala da. Unibertsitatea beti berandu doa. Ezak erabiltzen. Kontuz, baina komunikazioa ikasten duenentzako adin target batera iristeko Facebooka behar duzu horrendik ere. Nire amari ez esan Instagramek erabiltzako. Esan idut, adibidez. Ez? Ba ez dakit erabiltzen Facebooka. Ez duen ez erabiltu. Ba zu galdu duzu, zezu baserri eta hori guzti ez dituz ezagutu Facebookekoak. Zer? Jolasak. Facebooken. Ah, egia da. Eta pool ere. Farbil eta pool. Eta tuentik ere jolas batzu jarri zituen, baina ez zuen duen alako arrakastarik izan. Messengerrean, bai. Messengerren ez egitu jolasten zeruten zuek. Bai, jokoren bat. Nik hori zugu horatzen. Tic-tac-toe eta eta bazen baita ere zera minak bilatzekoa eta zera ontziak ondoratzearena eta baziren jolas batzuk haze pikeak jode. Eta maiuskula eta minuskulekin idaztearena. Ah, bueno, bai. Hori azkenean gu egon ginen oso serio izan zen proposamen hau kantuaren izenburua jartzea horrela idaztea, eh? Baina esan genuen, bueno, gero igual jendeak ez du orkituko, ez dakigu oso logikoa den horrela idaztea. Esan boizu ez oza bat, eh? Ez entzutea hemen zuen diskoetxetik, baina bilatzaileak ez du desberdintzen maiuskula eta minuskula. Yeah. Hau da, bilatzeko balio du. Nik ez dut ezer esan, eh? Bada ezpada. Hemen, ja. Se pentsatu genuen, bueno, agian zenbat eta ea kendu eta hiruak sartu. Horrelako gauza da. Eta gero emule eta epoka guzti hori berriz berreskuratzeko barra baja torrent. Horrelako gauza. Begira, ostras. Zu gauza horiek ja ez. Emule entzunda dut, baina ez naiz horreitzen zer den. Pentsatu, frikiena soulsik izan. Zuek hori ez du, saulziken zegoen euskal diskografia osos. Ah, emule zaen? Bale. Ez, ba, gero zegoen deskargatzeko. Saulzik zen, oso deep, zuzenekoak eta guztiak gertzen ziren. Talden zuzenekoak, kontuz, bai. Nik botan idiot shoutout bat bertatik, ez dakit ezagutzen duzuen, bere garaian bazegoen blog bat, zela ekaitzaldi.blogspot.com. Kontaktua nago. Bai. Eta bere diskografia oso pasako mendit. Jo, ez diot erantzun oraindik, eh? Baina... Ezke, lan pilo bat zeukan bilduta blog horretan. Beste batzuk gorrotoko zuten, baina... Eskatzen zenion, nahi dut itoizen bigarren diska deskargatu. Berak pasatzen zizun, segidu. Eta nortu zuen, esageratu. Bai, esageratu. Crack bat, shoutout bertatik, kaitzaldi. Egin, hori ere hori eratzen da. Baina, bueno, zuek shoutout bat egitera etorri zarete, kantua aurkeztera etorri zarete lako, zuzenan aurkeztuko diguzue gaurko honetan kantua. Bueno, prestatu. Eta joko dugu kantua, esan da bezala, zenbat aldatu den dena. Hasta daiteze, zuek egurra ematen, Alain eta Iker, Sara, gozatzeko meri txizegu. Bai, eta eskerrak, orain horrelako momentu bere isek edukitza plazera da. Bai, eta guardian, are gehiago. Bai. Nahi duzuenean. Ogeita marrak bidean, enaiz uste nuen ura, denbora iesidoa, lanbiden bestitzorduat, eta orain ez dakit zergatik galtzen naizen, baina gaurkoan jantzi ditut nire adidas beltzak, sartuko naiz tuentin gaur gauean, utziko dut egin gabe oean,
izango naiz nintzena, deitu zen bat aldatu den dena, buelta gaitezen biharatzera, iru hilabete uda luze bat, eta flash bat eskuen artean, hogeita marrak bidean. Baditut bi master tafe bat gurasoen etxean, arnasteko lekurik ez da, sortuko dut musika talde bat, hamabost urterekin bezela, gustoko dut guda dantza izena, berriz egiteko eska, beitu zenbat aldatu den dena, buelta gaitezen biharatzera, iru hilabete uda luze bat, eta flash bat eskuen artean, 2010 urtean, itxarongo zaitut. 2010 urtean, itxarongo zaitut. Eta orain, ez dakit zergatik galdu naiz, baina gaurkoan honekin amestu dut. Leitu zenbat aldatu den dena, buelta gaitezen biharatzera, iru hilabete uda luze bat, eta flash bat eskuen artean, 2010 urtean, itxarongo zaitut. 2010 urtean, itxarongo zaitut. 2010 urtean, itxarongo zaitut. 2010 urtean, itxarongo zaitut. All right, mi esker. Ori. 2010, zara zu 2010-ean. 9 urte. Flasha jaten. Guk 15. Zuek 15. Eta oraindik flasha jaten. Bueno, batzuk 13, nik 13 nituen 14 urte betetzeko. Flasha jateko da dinik ez dago, Ez. Ez, baina bueno, oso romantikoa zen. 2010 oso romantikoa zen. Bai. Pentsa, 2010, orduan txalde egin nuen lehi batek. Amarka bezala egin nuen aipatu kentuan. Ez data bezala, baizik eta amarka bezala 2012-an taldea genuen, orduan guretzako izan da taldea jaiotzen ikusi duen hamarka da 2010-arena izan da. Eta honekin baita ere gauza bat aipatzea. Kantua dago pixka bat ambientatuta edo nostalgia hori elikatzen du taldea sortu baina aurretik doan epeari. Ados. Orduan honekin ere begira atzera botatzen dugu eta lortu duguna guretzat oso fuertea da eta benetan dino gauza bat, gara munduko talderik arrakastatxuena. Lortu dugulako gure institutuko taldea gaur egun arte luzatzea. Hore gira. 12 urte dara matzagu, 6 kidek sortu genuen talde hau, eta 6 kide horietatik 5 gara gaur egun kide originalak eta taldea aurrera ematen dugunak. Eta gainera egiten dugu zerbait gure denbora librean. Osea, bakoitzak bere ogibidea dauka eta gainera musika egiten dugu eta jarraitzen dugu denbora ateratzen. Ba, gure pasioa den musikari denbora dedikatzeko. Me emociono, txoka. Umetatik elkarrekin bizi izan zarete? Ez. Nera bezaroan bai. Bai, osea, de hecho, ezagutu ginen taldea sortzeko. Ados. Alainek bildu zuen, ba, lagun, bueno, jende ezberdinetako esaten zuen, bueno, eske, badaukat kontaktu bat jotzeko Bilboko aste nagusian, taberna batean. Eta esan zuen, bueno, ba, egin nahi du talde bat, eska musika dantzagarria egiten duena, berak baseuzkan beste talde batzuk, eta besten zuen ba, beste bertsio batzuk, ez dakizzer. Eta nik eta nire nahiak beste talde bat geneukan, ez? Eta, bueno, basulariarekin ere, jotzen genituen beste gauza batzuk. Eta arduan arenek esan zuen, bueno, ba, deituko ditut haue, gero aize batzuk ezagutzen ditut ez dakin ondik, eta bilduko dut talde hau, eta 12 urterako lagunak. Elkarrizketa horrela izan zen, bagon den Xabi Torralba, dela gure basulari hoia, baina gaur egun da gure oso lagun ona, orain BSR-teko kolektif proiektu duena, eta bagon den Xabi Torralba eta biok. Xabik esan zuen, nik ezagutzen ditut bianai, batak bateria jotzen du, besteak gitarra.
ziren Iker eta Ion. Bai, bai, gaur gitarra jo duela, baina hori izatez bat ere. Bai, hori da, bai. Hori ikasi dut gutxi gora, bera. Eta nik esan Ion, babitu, nik ezagutzen ditut beste bi anai, batak saxoa eta besteak trompeta. Orduan, bi anai talde, Xabi eta biok. Osea, Xabi orain taldean ez dagoenak, big shoutout berarentzako, berari esker sortu zen taldea. Begira, begira. Bai, bai. Bagauza de polita dira. Ta, espero dugu kantu hau ere, ba, berarentzat unkigarri izatea. Horida, horida. Noski izango dela. Bueno, aurten 2024an esan duzu beste kanturen bat ere etorreko dela. Uh-huh. Kontzertuak eta badituzue? Ba, bagaude horre kontzertuekin, lotu ditugu batzuk, eta oraindik lotzeke daude bestain bat. Udan espero dugu kontzertu ugari izatea, ze egia esan proposamen nahiko gotorea lantzen gabiltza, esan dugu moduan, musika dantzagarria landu nahi dugulako, eta nahi dugulako, naiz eta gude dantzaren abestiak ez jakin, zuk kontzertu batean bazaude, disfrutatzea kontzertuaz. Hori da gure helburua. Bueno, Sarak esaten du berari errepikak eta erretiratez ezkela kanta hori itxaskorra da. Bai. Ni konturatu naiz, hirugarren aldiz entzun dugula, eta nibilizarete, eta hirugarren erako abesten ari nintzela, konturatu naiz, eta horretzat gehieta basatzen ari. Ba, ze hona, ze hona. Eskerrik asko, egin. Bai, bueno, bai, zue eskerrik asko, ze zue lortu duzue hori horrela izan dadien. Eta esan dakoa, bueno, ba, etor da dila ez, 2024an, bueno, ba, gauza gehiago ere etorreko dira. Etorreko dira. Eta kontzertuetan disfrutatu ezazuela, zen ikustu dut, bueno, ba, eta disfrutatu araziko duzuela. Hori beti, beti disfrutatzen dugu, naiz eta inorez egon gure aurrean, gure helburua da, guk beti disfrutatu dugu kontzertu guztietan. Bestela, jetu batzen atotik. Eta guzkio bat eratzen denean, bolako rolloko dugu musika beti ere bai. Gaiago eskertzen da. Egun hon aukeratu dugu elkarrezketarako, eta zuek ere, egun hon aukeratu duzue, kaleratzeko. Bai. Eta baita ere, edabide ona aukeratu dugu edo lortu ba, gurekin kontaktuan jartzea hau orkesteko. Oso benetan, eskerrik asko gonbia penagatiko. Ikerrekin hitz egiten nengoen elkarrizketa hau, osea, espektatiba handiak genituen eta dai. Benetan, osea, gogoratzen dut esangabekoak atera genuenean, dai. Zurekin euki genuela telefono bidez elkarrizketa eta ni superposik atera nintzen elkarrizketa horrekin. Begira, jo, eskertzen da. Eskertzen da, eta bakizu hemen ateak zabalik izango dituzela beti. Hortaz, mil esker gaur hemen izatearen, eta bide ona izan dezala kantuak, eta baita taldeak ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko ondo izan. Mil esker. Ja, bueno.